baginkian itzelesko ondarea goala. Ondarea berreskuratu beharrekoa, berreskuratu eta ezagutu asoin egin behar dana. Horretarako, hainbat eta hainbat panel jarri doguz eta portuzarrearen inguruan, jendeak ezagutu dagian zer egoan portuzarrean, zer egiten eben bertoko familiek, toponimia azaldu egiten dugu, joan dan astean be Euskara Sariak emongen duzan toponimia ibilbideak balorean jarriz, eta horrek guztiak balorean jarri behar dira nondik gatozan ezagutzeko noragoa zen bide zuzena hartu alizateko. Horretarako be, guzti oneri, jaulango, laso txubeti mina alizateko, marka bat sortu dugu auzotarren kolaborazioagaz. Lehen imaginetan ikusiko dozue, eta alkarlanean egiten dugu zan gauzetan, eta kultura edo ingurune honetako portuzarreko inguruneagaz zerikusia daukien gauzetan erabiliko dugu. Horretaz gain, folleto barritzu batzuk atara doguz ondarea eta portuzarreko bizimoduak adierazteko zeintzuk ziran. Eta horretaz gain, bizitatzen datorkosunak asko zaberatzeago joango dira euren etxetara, euren gure ondarea ezagutuko dabelako, eta ganera gure hizkuntzako esaldi edo berba simple batzuk be ezagutu egingo dabez. Folletotxu honetan, hiztegi txikitsu bat imini dugulako, bizitatzen gaituenak be, euskera putzu bat be ikasi dagien.